Zaragoza, kuadrini irabaztea. Gazeleku, Marasilio eta Barea. Zioke, alde egitea behar du, baina berdin dio, beste 1.000 eta 1.000 zulo utz baitaude. Barasilio agarrenera, biztaren antzaman dianoan beharko du, gara esagazen dutatzen dolari. Barea, hozi ditia oso zosko, zeretziko, zeretziko, azke zenditu, bere bideari eutzi. Eta zuzen zara, Barasilio eta Barea. Gazeleku, Barea.